Ez zuen oiurik egiten ertxalorik jotzen. Niri begira adi-adi zegoen, lehoi bat eraso egin aurretik zebra baten mugimenduen saletan egoten den bezala. Hori bai, noizean behin, ingurura begiratzen zuen, handik nola alde egin kalkulatuz bezala, inor traban jarri gabe. Besteak baino zarragoa zen aurrura, eta ohartu nintzen ezen, urrunago, erretaguardian bezala talde bat zeukala zain, berari keinuka. Zer esan nahi ote zuen ark guztiak? Arriskoan geundela iruditu zitzaidan, eta ez nenbilen oker. Salto batean jarri zen Klotiren eszenategi txikiaren aurrean, eta konturatu orduko eskuetatik kendu zion sugea emakume eskekoari. Ai ama, beldurraren beldurrez, antxe hilko nintzela pentsatu nuen. Baina, zer ari haiz lotzagabe hori? Egin zion oihu Klotik haserre. Kloti, kloti, egin nuen negar nik ezinean. Alferrik izan ziren gure oihuak, zeren eta izaki arraroa hark korrikari eman baitzion zezen saldo bat atzetik izango balu bezala. Klotildek eten egin zuen funtzioa noski, eta garrasika aditu nion, lapurrari, rapurrari. Dana alferrik ordea, izaki arraro galtzerdi lapur alaenak zenbait kale gurutzatu ziztu bizian, semaforo bat edo beste gorrian pasa eta azkenean ezker eskuin begiratuz mantsotu egin zuen martza. Eta eraikitzen ari ziren etxe batetik hurbil geratu zen arnazestuka, antze lasaiturik, poliki eta arretaz begiratu zeidan. Zasta, atzaparkada batez nire begi gorri ederrak erauzi zizkidan.